Herritarren kasuan, albokalte horiek bere biziko garrantzia dute askotan osasuna edo segurtasunari lotutakoak direlako. Telefono bidez, azkenean, osasun arreta, emergentziak edo foruzaingoari lotutako zerbitzuez ari gara. Zerbitzu hauek, Nafarroko herritar guztientzat berdinak direnean, edozein herritarrek zerbitzua euskaraz albokalte ondorio gabe jasotzeko eskubidea izan beharko luke. Hauek dira zehazki egunerokotasunean, bai behatokian jasotzen ditugunak batik bat, administrazio publikoarekin harremanetan herritarrek zein udalek izaten dituzten arazoak. Herritarrekikoak, batetik ezin dira prozesu telematikoetako pauso guztiak euskaraz egin, eta askotan itzulpenak gaizki eginak daude. Euskarazkoan eduki edo material gehiago dago eta euskarazko idatzietan gaiak, epeak eta bar gaizki publikatzen dira zenbaitetan. Euskarazko webguneetan informazio gutxiago izaten da, edo ez dago eguneratuta. Eta bilatzaileak gaztelaniaz konfiguratuta daude, naiz eta herritarrak euskarazko nabigatzailea hautatu. Sareetan argitaratzen diren gidak, azalpen bideoak, guztiak normalean euskarazko materialarekiko edo ez dago edo gutxiago argitaratzen dira edo beranduago argitaratzen dira.